Arratsaldean ongi etorri. Hau da, hau ikusmira daukaguna. Aurrak, gurasuak, atxunamonak, lehengusuak, hemen denetik da. Hau, barrebusa da. Zergatik barrebusa? Alde batetik, festa, algara, musika, irria, zoramena izango dugulako. Eta beste alde batetik, Euskal Herrian barrena gure barrebusean batetik bestera ibiliko garelako. Izan ere, barrea oso garrantzitsua da eta oso ona da. Eta baina ona balin bada, egin dezagun barre? Baldakizue barre egiten? Bai? Egin dezagun barre? Beno, dena den, hau aztugu zabaltzen barre egiteko bakarrik ez da? Harrituta gaudanean, ahoa zabaltzen dugu. Nola zabaltzen dugu ahoa? Hor erdi harrituta zaudete, guztiz harrituta zaudetenean nola? Horrela bai, gaurkoan misterioa eta harridura ekarriko digun lagun bat izango dugu. Eta ahoa zabal-zabal ikutziko zaituzte. Nor den? Txan Magoa! Eta hori gutxi balitz, gonbidatu berezi bat ere izango dugu. Bera txikia da. Aia Kruzi du izena. Eta aktoreen familia batekoa da. Baina zein aktore diren hori sorpresa izango da. Lehen esan dizuet musika garrantzitsu izango dela, abestiak izango ditugu. Eta abestiekin, dantzariak ere bai, hemen laguntzen. Nortzu izango diren, Ibarrako gimnasio ritmikoko taldeak. Eta beste hirukote bat ere izango dugu. Diotenez oso jatorrak omen dira, baina ez dakit, nik ez ditut ezagutzen. Izen arraro xamarra daukate. Hemen dionez, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Gaurko gizarterako izen arraro xamarrak ez da? Zuek ezagutzen aldituzue? Nik ere bai. Aurrera, Txirri, Mirri eta Txiribiton. Kaixo Ixiar, kaixo Urtsoa, zer moduz? Anda, Dios, anda. Txibidon. Mirri eta Txiribiton. Jakin aldaiteke zer ikusten diguzuen barregarri? Ustez, nik ez dute zer barregarririk, dotore jantzita etorri naiz? Ez da naiz dotore etorri? Oso dotore gainera, oso dotore. Ni ere, beti bezala, gaur lehenengo programa denez, nire jantzirik dotorenarekin etorri naiz. Baina hala ere, nik ez diot horri inongo graziarik ikusten. Mirri, Txiribiton, zidazue, zuek nola ikusten duzue Ixiar? Estupendamente! Orduan, zer ikusten diozue Txirriri? Haizue, Hortxoak. Lagundu beharko diguzue, ikusten aldi guzue Txirri eta bioi ezer barregarririk. Begira, zerbait pentsatu beharko dugu Ixiar. Bestela biko geikarri hauek ez gaituzte pakean utziko. Lasai Txirri, badut ideia bat. Bai? Bai. Zer? Baina hauek zerbait badute, ez dakit nik. Zer dagoki guri, orain. Saria, baboliolakoak, saria! Ez dira klatzen, hauek, ez dira klatzen, Ea, guri esan digute, hau barre programa bat dela.
Orduan, zenbat eta hobeto barrekin, zenbat eta abarre handiagoak egin, hainbat eta sario beha. Banengoen bani, hauek... Kolpe batean, saria, bizkor. Botan saria. Hauek ezki ulertu dute, Era bat. Hau, Esan dugu saria merezi, esan dugu barre ondo egin, Saria, bizkor, bota saria. Txibito, ekarez. Saria, nahi dugu. Saria, nahi dugu. Saria, nahi dugu. Saria, nahi dugu. Zerbait asmatu berra dago. Ez dakiz zer pentsatu duzuzuk, baina zerbait egin misiar ze hauekin ez dugu atarramentunik aterako. hauek gaizki ulertu duten onbait. Hau, farre egiteko programa bada. Barre egiteko etorri gara guona. Baina barrea ezin da neurtu. Iguatxeko. Saria nahi dugu. Saria, nahi dugu. Saria. Zerbait egin ez misiar, ez dakit. Zu lasai txirni badut ideia bat eta. Hauentzako sari potxoloa badundik. Zatozte hona. Zuek, baldakizue txirrindulariek etapa irabazten dutenean. Etapa irabazten dutenean, podiumera igotzen direnean, loreekin batera zein sari ematen dieten? Badakigu txiriton. Bani, sari hoixe emango dizuet. Kitxo, lasaitu dira. Lasaitu dira, bai, eta nola gainera. Seko utzi dituzu isiar. Eta horrela ez digute balio. Zeba? Ba, kantatzeko behar ditugulako. Baina badakit nola esnatuko ditugu. Telebista pizteko nola egiten da? Kli-kla. Ea nola? Kli-kla. Horixe egingo diegu ba. Kli-kla. Kli-kla. No nago. Zertatu da. Mir, nik uste nire sariak on baino txar geixo indizula zuri, Txirri, Zer? ez nalago ala lotan. Ez nago, motel, ez nago. Kli-kla eginez piztu egin haugu. Eta orain zer? Ba, horixe, Kli-kla telebista, telebistara berriz ere itzuli gerala ospatzeko, kantatu egingo dugu, Kli-kla telebista! Kli-kla telebista! Kli-kla, piztu telebista, kla, kli telebista itzali. Kli-kla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogaikarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xerasu telebista. Kli-kla, piztu telebista, kla, telebista itzali. Kli-kla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin ezaxokera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maixe marrira kurri. Programa unak hautatuta ez hipnotizatu. Kli-kla, piztu telebista, kla, telebista itzali. Kli-kla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Eta orain Euskal Herrian dagoen magorik haundiena, jatorrena, harrigarriena, guztiak aho zabalik utziko zaituztetena. Norden, Txan Magoa! Bai, zer nahi duzu? Telegrama bai zuretzat. Telegrama bat? Bai. Txan Magoa naiz, Txinan nago eta hegazkin atzeratu eginda. Hase magoa.
Ni ordea mago izugarria naiz. Ia, Mirri, kehantzazu abaniko hori aurpegitik. Mirri mago handia! Bueno, Mirri, kontuz, ze magia guk egin beharko dugu gero bestela zure zurrak moldatzen, Hau zera zen hipnosis fasaren aurreneko urratzatzen. Ia, Mirri, ustazu irakur dezagun zer dion. Zuek kartak atera magia zazaltzen saiatuko naiz eta, ene? Kartaren batzuk ba ote dira hor barruan? Ole! Mirri, Manua, baina, zean agertzen espada, nik egingo dut, txon! ia, zoaz bat, ekarri karta horiek. Hemen jartzen duenez, kartak banan atera eta triangeluren bat egin behar da, bera azalduko, te da. Beno, non dira? Hemen dira kartak, ene? Beno, hemen dugu lehendabiziko karta, beraz banan ongi erakusteko dio hemen. Eta triangelu bat egiteko. Ikusi dugu lehendabiziko karta hori, agian komeniko litzateke pixka bat zentratzea, erdi-erdian denok ondo ikusi ala izateko, Bueno, ikusi duzu lehendabiziko karta. Ia, bigarrena ere, hemen ongi ikusteko dio. Atera bigarrena. Badugu bigarren karta ere. Karta magikoak omen dira hauek. Bueno, bigarrena ere jarri dugu. Eta triangelua osatzeko, hirugarren karta falta zaigu. Hori ere jarri beharko dugu bere lekuan. Hemen dionez, triangelua osatu behar dugu, eta gero hirura arte kontatzeko dio. Zuek badakizu hirura arte kontatzen? Bai, lagunduko didazue kontatzen? Beno, triangelua osatu bezain laster, da nik hauek hemen bazterren utziko ditut. Hirura arte kontatuko dugu. Osatu dugu triangelua, ezta? Oso politia geratu da. Bueno, konta dezagun hirura arte. Ia, 1, 2, eta 3! Txan, pizturalia mundiala izan da. Txan, magoa. Apartekoa. Txan, zer modu zaude? Etorrera hori. Zer duzu? Eskerrik asko. Muxo handi bat. Arretxuta uste gaituzu Txan, mundiala. Ederto. Dena den, nik espero dut gero gauza gehiago eskainiko diguzula, ezta? Noski baietz. Mi esker, eta gero arte, bai? Agur, gero arte. Orain, lagun txiki baten bilan, hijoa, lehen esan dizuet gonbidatu berezi bat izango genula, ezta? Bere bilanoa, bela xenator. Txiribito nire alaba txikia, ala? Exetz, Olio, exetz. Igartzen saio, estela nire alaba. Ez zaukat gorila plantarik eta. Oxe, moñoña. Badakin norren, seguru badakin ala norren. Nire fans bat, seguru mirrizale amorratu badela. Nahi alduzu nire argazki bat ematea, dedikatoria eta guztiz, Mirri, nire argazki ematen badiok, seko ikaratu utziko duk. Ni esan naiz, Piki Martin bezain guapoa, edo? Ricky Martin duk. Eta ez daiz bera bezin guapoa, ez. Kaixo, zer nahi duzuzuk, hori horrek? Ara, azkenean aurkitzu dugu, kaixo, aia. Iziak, garrantzi hondiko galdera bat egin behar dut. Bai, zutera.
zein da guapoagoa? Kiki Martin edo ni? Kiki, Riki, Alamirri. Guapoena Txiribiton. Ala da ez daia. Dena den, bila, genbiltzan aiaren bila kezkatuta geunden, nun ote zegoen? Hala ere, hemen dagoenean. Ja, nor da, ja. Neskatil polita hau. Zu aia zera, Ze moñoñoa, Oso polita da, bai, eta kezkaturik geunden izan ere bere ama, bere lehengusua, eta bere amona ere bila dabiltza. Noski ba, elkarrizketara etorri direnak. Noski. Nahi aldezu guk haiek bilatzea. Bai, zoazte, eta saiozue hemen nola gauden, etor daitezela beraiek ere. Bere ala bidaliko dizkizugu. Bale, Mirri, eskerrik txiriton, asko. guazen, bizkor. Aia, niri esan baina sekretu magari. Nor da guapoagoa, mesedez, zein da guapoagoa, Liki Martin edo ni? Txiriton. Txiribiton, neski, badaki aiak, esiri zaite aia, atozen erekin. Aizu, nik zuri izar aurpegi ikusten dizut, artista aurpegi ikusten dizut. Zen eska polita ez da? Eta aia zu bakarrik etorri altzara. Hemen adome katzi. Ara! Aia, nuntzina. Aizpea! Zemuz guapa. Oso ondo, Aia, nuntzina. oso ondo. Hemen. Hemen txezeon. Kaixo denoi. Aizu, aia. Hau, nik gaizki pentsatzez padut aizpea goenaga aktore famatua da, ezta? Eta nor da emakume hau? Nere ama. Zure ama alda. Eta betidanik izan alda zure ama aktore famatu hau. Bai, Hene. Eta txintxo alda etxean. bai, Ziur? bai. Nolako ama da izpea? Ba ez daki, baina batzutan jokatzen dugu, eta aiak esaten du, ama, gaur ni izango naiz ama eta zu aia. Bai? Ezta? Eta ze gustatzen zaizu gehiago, ama izatea edo aia izatea? Aia izatea. Jolastea bakarrik gustatzen zaizu. Bai, eta orduan. egunero kontatu behar dizkio txiri, hombre! Ara! Barbara, ongi etorria. Hemen dago aia. Aia, zer egiten du honek hemen, nor da hau? Barbara. Eta Barbara zer da zuretzako? Lehengusina, kaso? Bai. Bai? Barbara, zuk txikitatik izan nahi altzen joan aktoresa. Ba, egual gehien bat ikusita ez, izte bat amona eta hori. Ah, bai? Ara. Hasi zan txikitan, ba, 3 urte zitunean, bai horixe eta olakotan, ba, behar, behin esatzea, da, izu, txiki bat behar deuta. Barbara, eta beste bat, Barbara.